da Aitor Aritzeta, gure psikologoa, EHUko psikologia irakaslea. COVID hitza eman eta ea aurrek zer marrazten duten. Erronka hori jarri genizuen pasaden astean, ari gara marrazkia jasotzen Aitor, baina beste astebete utziko dugu. Beste astebete, etxean edo zuen etxetik gertu aurrak baldin badituzue, 5 urtetik gorako aurrak baldin badituzue, hori da gutxora bera adina, esaizue zerbait marrazteko COVID hitza eman da. Baina zuek ez bideratu, zuek ez esan, nolako marrazki egin behar duten, zuek esan COVID. Eta COVID hitzarekin ea ze marrazten duten. Marrazki horri argazki atera eta bidali guri, WhatsApp bidez nahi baduzue, 688-666-000 zenbakira. Eta jarri, aurraren izena adibidez, izena edo mutila edo neska den, ez? Sexua eta gero adina gutxien. Eta adina. Hortik aurrean ez zona. Hori da, adina eta hori. Eta gero marrazkia bidali guri, eta astebeteko epea emango dizuegu. Eta aurrekoan esan genizuen gixan, hori egiten baduzue, zuen izena mala saskira joango da, Oparitxori emango dizuegu, eta horrela gero mala saskia egokitu ezkero, familia osoa jango du. Horko gauza jango ditu. Beste astebete daukazu, beraz, COVID hitza eman da, ea zuen etxeko aurrek zer marrazten duten, Marrazki batzu jaso ditugu, hasi da Aitor aztertzen, baina marrazki gehiago behar ditu pixkat azterketak, hori ez, sakontasun gehiago izan dezan. Bueno, bestela gaur, gogorra da Aitorrekin aztertu nahi dugun egoera. Ze izan behar du ume batentzat edo nerabe batentzat, bapatean ume zurtz geratzea, gurasorik gabe geratzea. Gasteizen berriki 17 eta 13 urteko seme-alabak gurasorik gabe geratu dira, bapatean aitak ama hildu eta gero bere buruaz beste egin du. Muturreko egoera da gurasoa galtzea, hilketa baten aurrean gaude, baina izan liteke gurasoak istripu zildirelako edo beste arrazoi bategatik, ez da. Eta, ari gara, guk muturreko egoera jarri dugu, bi gurasoak biak derrepente hiltzea, baina bietako bat hiltzen denean ere, eta aurrak nerabe edo gaztetxo direnean hori ere kolpe izugarri izaten da, ezta? Hortaz hitz egin nahi dugu pixkate Aitorrekin, Gasteizko kasua hortxe dago, horraz gara sartuko, ze horrek bere problematikak eta bere ezaugarri berezia ditu, guk orokorrean hitz egin nahi dugu, zer izan behar duen aur batentzat, aur, nerabe, gaztetxo batentzat, batez ere, nerabe zaroko urte horiek oso komplikatuak izaten dirilako bestela ere, gurasorik gabe geratzea, gurasoren erreferentzerik gabe geratzea. Aitor, nola heldu gaiari? Adibidez, nork lagundu diezaieke aurrera egiten, ezta? Gurasorik gabe geratzen diren nerabe eta gaztetxo hauei. Horrelako gertakizun bat gertatzen denean nik uste sistema oso inplikatu behar dela, ez? Eta gainera esango nuke modu egonkor batean, ez? Aldundietan, udaletxetan, aurrak babesteko ditugun tresnak aktibatu beharko lirateke, osasun sistema eta bereziki osasun mentalako sistema aktibatu beharko litzateke, eta nik uste gainera modu preventibo batean, gehiegi itxaron gabe sintomatologia espezifikoa agertu dadien, ez? Familia, noski, ez? Geratzen den familia, ikastetxeak implikatu beharko lirateke. Kontuan hartu behar dugu, oso ondo esaten zenun bezala Manu, aur bati gerta dakioken gauzarik larriena dela, ez? Traumatikoena dela. Eta zentzurretan, sistema guztia aktibatuko litzateke, eta berriro diot, modu preventibo batean, aurreikusiz, gertu daitezkeen sintomak ekiditzeko. Ze pentsa, zure referente nagusia dira gurasoak, biak edo bat, eta derrepente erreferenterik gabe geratu zara, eta utxune izugarria geratzen zaizu, eta beraz, laguntza behar duzu. Utxunea izango da izugarria, batez ere biak galtzen bali maituzu izango da, utxune hori, ez da. Utxune, hitz hori etortzen zaigu segituen bereala, ez? Hain gertakizun larria da, hain traumatikoa ezin dela, esango nuke utxune hori ezin dela momentuan bete. Utxune hori dago, eta gainera da, trauma osteko estres egoera bat. Dolu edo galerak pasa behar dira, gutxienez perspektiba luze bat hartuz, ez? Gutxienez ikusi behar duzu, urtebeteko prozesu bat izan dela, gutxienez berriro diote, batzutan gehiago luzatu daitezkela, egoraren arabera, ez? Emumek sentitzen dute, komozioa, nora eza, zinez gaitza egiten zaie, ez? Gertatu dana, ez? Beldur handia, sentitu dezakete, pentsatu dezakete, eta nor zainduko nago orain, ez da? Baita ere, ez estatu dezakete, abandonu sentimendu bat izan dezakete, eta oso ondo esaten duzu bezala, ez? Utxune edo bakardade inkluso sentimendu oso potenteak, ez? Aserraldiak agertu dezakete, bere jokabideen aldaketak ikusi dezakegu, oso modu
potentean, eta batzuetan, gezurra badirudi ere, adinaren arabera, gertakizunaren arabera, axogalabakeria, ez? Deskonexio bat bezala, ez? Familiagatik, lagunengatik. Eta bai, literatura irakutsi du, ez? Buru osasunerako oso ondorio larriak izan dezaketela. Beraz, ezinbestekoa da aurrari eta bereziki nerabeari, kasu honetan, bereziki nerabeari babestea eta prozesu horretan akonpainatzea. Bai. Ze, bueno, berriro diogu, Gaztizko kasua oso muturrekoa da, de repente bi gurasorik gabe geratzea, baina bietako bat hiltzea normaltxeagoa da. Istripuz edo gaixotasun bategatik, ez da? Bai. Eta hori gertatzen da, eta ez da erraxa, ez da? Geratzen den familiarentzat, nerabe horien problematikari aurre egitea, eta geratu zaien utxune handi hori betetzea. Ez da gizu, askotan nola asmatu, eta adibidez, ez da? Ingurukoek, irakasleek, lagunek, lehengusuek, zer egin behar dute? Ekarri behar dute falta den edo falta diren guraso horien oroitzapena ekarri behar ditez, esaten duzu, igual, aipatzen badiet, mina areagotu egingo diet, ez da? Hori ere gertatuko da, ez? Beldur hori, ez? Bai, hau importantea da ere, bere testuinguruan jartzea, ez? Umearen adinara arabera ondoriak oso desberdinak dira, ez? Adibidez, jakin badakigu, 3-4 urte bitartean, ez? Gaztetxoagoak eta 4 urte bitarte horretan, umeak ez dutela heriotzaren kontzientziarik, oso gardenarik, ez? Eta momentu horretan, momentuan, ondoriak ez dira hain larriak izaten, naiz eta ikusi behar da umeak duen jokabidea, ez? Gero 5-6 urte bitartean, bai, hasten dira heriotza ulertzen, eta ulertzen dute, atzera buelta ezin duela izan. Ez eta batzuetan, desberdintasuna daude, baino bai, hori ez, 5-6 urte tartean ja sintomak hartu daitezke, ez? Negarra, tristura, loarazoa, beldurrak, egorazinak, eskola arazoak. Baina bereziki esaten genuen bezala, hori ez, 10-14 urte bitartean agertzen dira ondorio larrienak. Eta aipatzen zenuena, ez, testuinguruari begira, lagunak edo beste irakasleak eta zer egin behar dute, ez? Nik zentzu horretan, ez dakit, utziko nioko aurrari berari, bereien emozioaren adierazpena azalerazten, ez? Bultzatu gabe. Eta nik uste zentzu honetan badagoela faktore sozial bat, ez? Iruditzen zait, heriotza bondikan oso estigmatizatuta dagoela, eta bai iruditzen zait importante ikastetxeatan ere balantzea, ez? Heriotzarekiko daukagun jarrera, ikuspegia, zeren azkenean gertakizuna da hain gogorra, eta gainera, gehitzen bali maiozu horrelako estigmatizazio bat, umearentzat ondoriak gogorragoak izaten dira, ez? Nik uste zentzurretan importantea dela, hori, ez? Aurrari lagundu, poliki-poliki, gertakizun aurretik zituen errutina jokabide horiek berreskuratzen, ez? Hezkuntza arloan, kirola egiten bali maezun, bere prozesua hori, errutina hori pixkanaka berreskuratzen laguntzea, bai, Eta, esango nuke hori, ez, maitasuna dirazi, ez, denbora dedikatu, partekatu, beraien daukaten mina, asko lastandu, esango nuke ere, bai, ez. Eta, fizikoki lastandu. Bai, ukitu, eta lagundu ere ulertzen ez dela aztearen kontu bat. Osea, prozesua ez dela azte kontu bat, baizik eta galdutakoaren pertsona hori maitatzen jarraituko dugu beste modu batean, ez? Naiz eta gurekin fizikoki ez egon, ez? Eta prozesu hori poliki lastandu behar da, poliki jaso behar da, eta poliki lagundu behar da terapio prozesu baten bitartez, eta aipatzen nuen bezala, sistema guztia aurrarekin egonez, ez? Eta lagunduz. Eta hori nola egin lidek, adibidez, falta den persona hori nolakoa zen gogoratu, eta horrela, Aitor, edo? Hoi esaten nuen bezala umeri utzi behartzaio, ez? Ze adina du umeak, nola gertatu da baldintzatzen du, umearen nortasuna, daukan sistema baldintzatzen du, ez da berdina, ez nire aipatzen zenun. Trafiko istripu batean galtzen badezu, edo aita bat, edo ama bat, gaixotasun baten gatik, aurre ikusita dagoen galera bat baldin bada, edo bapatekoa bada, edo violentzia egon bada, eske faktore horiek zaildu dezakete, ez, duelo prozesua. Eta ume bakoitza mundu badat ikusi behar da, nola bizitzen ari da, baina importanteena da, aipatu beharrean, edo bere prozesua bultzatu beharrean, transmititu, babestuz, noski, hor gaudela berarentzat, ez? Eta alden neurrian, inguratzen duen sistema familiarra, edo sare soziala, asko implikatu beharra dago. Ze bestela,
ondoriak umeari bakarrik usten bali zaio prozesu horretan ondoriak benetan oso gogorrak izan daitezke berarentzat eta bere garapen prozesuarentzat eta bizi osorako kolpea izan daiteke eta bueno, duelua prozesua ondo egiten bali da, behatzen baldin bada ongi terapia prozesu batean desegokiak izan daitezken jokabideak, depresio jokabide oso nabarmenak ikusten baitugu, edo askotan ere batzuk oskola batean sartzen dira, ez? Eta ez dutena izaten daukaten emozioak adierazi, edo batzuetan ere ikusi izan da, ez? Galdutako gurasoaren errola bete nahi izaten dute, eta bere haurtzaroa, eta bere prozesua alde batera utzi dezakete, prozesu guzti horiek akonpainatu behar dira, lagundu behar dira, eta terapia prozesu batean bermatu dezakegu, edo bintza probabilitatea handiago izan daiteke, dueloa ondo amaitzen dutela, denbora pasatan onartzen dutela izan duten galdera, eta beste modu batean ikasten dutela maitatzen galdutakoa. Imaginatzen dute horrelako kasu bat esku artean duen psikologo batentzat egon liteken lanik zailenetako bat izango dela, ez? Ez da batera erresa. Ez da batera erresa, oso komplikatua da. Egia da, psikologia arloan, terapia kognitibo-konduktualen esperientzia daukagula, horretarako ere baliabideak daudela, talde terapiak erabiltzen direla. Egia da batzuetan lagundu behartzarela farmako batzuen bitartez, pixkat intensidade hori gutxituz, baino ezinbestekoa da terapia ez farmakologikoa bertartez umeari, nerabeari bereziki esaten nuen bezala, gazteari laguntzea errealitate berri horretara egokitzen. Hemen entzule batek idatzi du WhatsAppen, gure seme-alabak 5 urte zituenean galdu zuen aita, pentsatzen dut adin horretan eramangarriagoa dela nerabezaroan, baino txikitatik ikasi onartu du hutsune horrekin bizitzen. Hori da, aipatzen genuena, adin tarteak esaten genuen, 5 urtetik aurrera hasten dira heriotza eta ulertzen hasi dezakete, baina batzuetan, igual pentsatzen dute atzera buelta izan dezakela, baina justu adin horretan, guandikan umea ez dauka kontzientzia hori, izan dugu galderaren prozesu horren, atzera buelta ezin izango dala, eta gero, kontuan hartu behar da, ze harremana zegoen, galdutako gurasoarekin, eta hemen, bizirik editzen den aita edo ama, eren papera oso importantea da, ze zama, galtzen duzu igual zure bikotea, maite duzun pertsona, eta aldi berean, batzutan esaten zuten dugu, seme alabaken baten diate indarra, aurrea egiteko. Eta gurasoaren bizi egatzen den aitaren edo amaren hori nortasuna, indarra, maitasuna adierazpena, empatia umearekiko, asko laguntzen dio umeari, egoerari aurre egiten, Eta alderantziz, umeak ere aita edo amari. Bueno, oso gai delikatua aukeratu du gaurko, baina, iruditzen zitzaigun, hortaz ere hitz egin behartzela, Eta, kasu honetan aktualitateak horrela bideratu gaitu gai honetara. Aitor hemen utziko dugu, berriro dugu, beste astebete daukazue, COVID hitza eman eta aurrek zen marrazten duten jaso eta argazke guri bidaltzeko. Orentxe entzule bate biari du hemen argazki bat, pasako dizut Aitor. Horren gaztera arte. Besarka.